Kaixo, Aldo. Kaixo, jene, txaleon. Ondo, gusta, ilusion honta. Ze ondo gonbidatu didazutela nonen baina nunca ude. Hauantxe gare, behar zinen, saltxamendi baserrin, bai, Bueno, nire egon da hau da zure bigarren etxea, ja. Bigarren Hasi. etxea, baina etxea egakutsi dutazuga, etorri nazen, Bai, bisita txain deu. Zuge anaiakin gaude, Baita. Familin. Bai, hoi da. Gozo. Bai. Aizo, irizaben hasi zinen lanean, suposatzen dut hori izan zela behin eskola edo institutua bukatuta, ez? Bai, nik ikasen nuen mekatronika industrial edo, bueno, enpresatan lan aiteko biderauta daun goi maila bat edo, bai. Eta hori da, mekatronika industrial bukau, ikasketak, bueno, hasi nintzen beste enpresa baten lanen, eneien bate guztua, utzi nahi nuen da zuhiltzain oposaketak egiten hasi nahi. Baina, justo irizarren jendea hartuela, eta aita egiten zuen irizarren lana orduan, eta zaten, bota korrilume, eta, bueno, hola, korrilume botan nuen, aldi beren desiatzen nuen ez hartzean, baina hartu bintziaten. Gustatuko zitzaizun agian, zuhiltzaileko oposaketak ateratzea. Bai, bueno, momentu hortan buru noin euken, baina egia esan oso gorra da Bai, ez? oposaketak atatzea, baduzket ezagun batzuk, eta ikasten duzu pila bat, eta ezagu zinolako segurantzik, bai, atako dezun edo oso gorra da. Egia esan, bueno, gaur egun ez dago lainongo. Bai, ez zita ilusio hondi ingo uste. Jendeak ez daki, baina leno komentatzen aitu geha adinekoa gehala. Hogeita sei urte. Laurogeita mazazpiko. Otsailekoa. Otsailekoa, ni apirilekoa. Bai. Apirila ere jabete polita. Oso. Eta, bueno, irizaren hasi zinen lanean, esan dezakeko irizaretela enpresa puska bat, lan handia iten dela, langile pila bat zautetela, zugetzeko ere sekulako esperientzia, Bai, esperientzia, bai. Bai, nik esan irizar dela, nola dait, engoierritar gizon euskaldun asko eta asko ametsa edo bertan bukatzea. Bai, eta bueno, nik abaitan bukau nun, eta bai, oza, langile pila bat, ezakit mila, bueno, oza, hemen hor maiztekiko enpresan, ezakit mila langile, subkontratata guztien, baina, bueno, mila langile dorako zer da, eta, bueno, dana daukiztan antolauta, eta ezakit zer, eta, bai, bueno, esperientzi bat bada, horre enpresa mundun esango nuke badaula, hola, noeteko, ezakit, bai, oso enpresantakoa dan ambiente bat, eta harreman batzuk, eta bai, hor sortzen da ambiente, eta esango nuke oso partikularra dela, enpresa mundutakoa, eta bai, bueno, ez dautu gendun, hoi baita. Eta autobus mundua. Bai. Prozesu guztia egiten da gaina bertan, hasiratik bukaen arte. Gu gizagetean bat irudi ez gehala konsiente lanbako izak bere prozesuak dakala eta zuen kasuan autobus bat gero egeko bideo pila bat ingo gudela bidaia luzeak igual eta horrek ere jopa suposatuko du langilearentzat. Osea, enpresa honetan internet lana, ez? Bai. Eta, jo, batzuan, ardura puntxo edo, bai, esadezu. Imagina, baita frenuk instalatzen. Esadezu, joder, imagina gero proba pasatzen dira, baina instalazio gaizkitzen dutela eta freno hau faiatzen duela, ez? Eta, joder, zenbat pertsona pasa behar duen autobus honetan, eta horrez, ardura puntxo bat, esadezu, joder.
Osea, bai. Eta, Barrote baita batzu da, esan, bai. jo, ezakit hau horren segura dan, Baina, bai, gero dana ondo juten da, eta Bai. adibidez, instalakuntzak esan dituzula, volante bat instalatzea nolakoa da, edo erresa da, edo zaila da, edo... Nik hoien uniten egia esan, Ez, ez dakit esaten. Volante baten azpin, daude, Jesucristo herramienta pila, prozesu pila bat, orduan, ez dakit esaten, oza, nik ikusi dut parte konkretun bat, eta adibidez volanteko instalazio elektriko egiten eta jendea, baina, bueno, oza, mekanismo pila daude horren azpin, orduan, ez dakit esaten nola Zenbat konexioa esan. egon zinan, Ni 3 urte, honitzen, Bai. erute, eta guen dato la pregunta del millón. Bai, a ver, bota. Irezago bezalako enpresa bateko langile batek nola bidaltzen dutena pikutara nekazari bihurtzeko kontatu mesede. Ni ez ulertzen. Ez du ulertzen. Bueno, a ver. Ne gurasoen perspektibatik, erotuta naulako utzi nun básicamente, eta inoiz. Suposatu, Ez du ulertu eta ez du ulertuko. Eta lagun askoen perspektibatik, baita erotuta naulako. Eta netzako oso prozesu logikoa izan zen, eta pertsona normala naiz, eta hoi dana. Eta, bai, nik, bueno, osea, irizan hasi nintzen lana, hasieratik izan nintzen industria hundik edo iken, eta berta sartu nintzenen, bueno, ez ziten inolazea asetzen lan horrek ez, hainbat faktoregatik, baina, faktoretako bada, bai, enpresatan, eta gehien bat enpresatan, enpresatan askotan dago bi sekzio, ez, nolait, bulegotako sentzio, eta gero beste da, eskulan gileek edo, oten dien sekzioa da, eta hor sortzen da, ambiente maskulinoa, itzeiteko modu, jendea tratatzeko modu, nahi hori da nahi jintzaiten kriston arrotza, eta, alde batetik horrek jintzaiten atzea erabat, eta gero bestetik, nolait dago kezka sozialak ez, eta momentu hortan neon oso friki edo oso kezkaute edo oso interesauta etorkizunekin, ekologismokin, zen mundu eraikin nahi deun, eta zentzu hortan baita inolaz ez ziten asetzen, hoi kooperatiba bat danik, irizar. Baina, inolaz ez ziten asetzen, lana itxeko modu, eta horrek implikatzen zon guztiez, material guztien hundiek jaruntzan, bai, hoi dana, eta bai, osea, nolabait sortu nahi deun mundu hoi edo, irintzaiten, etzala bidea edo, irizarrik jena eginena, hoi sortzeko, eta hoi da, holako kontukatik ez, ekologismo ningun eta irakurtzen eta, hortik junitzen, hortik interesa honitzen baratzagintza edo. Ikusi nolako nolait, eina handi baten, gaur egun dauzkeun hainbat arazoi soluzioa, lurrekin bestelako harreman bat eukitzek edo ematen dola. Eta hoxe, hoi da bat hasi nintzen lurrekin, ez? Beste modu baten harreman zen, eta harreman hortan, ikusten harreman hori oso aberatxgarri zala, pila da asetzen zitela, eta prozesu hortan, hau da momentu, esan igual hemen di halko nuke bizi ez, eta, orduan, hoxe, hola, gutxi bera, hola izan zen prozesu, eta nintzako, zaizu bezala oso prozesu naturala edo, bai. Alto, zer da lura zuetzako, zer da lura zuetzako. Bai, lurre netzako zer da, netzako lurre da, ez? Nolabait, lur planeta nolabait, eguzki eta planeta hau edo, lotzen don geruza hoi, ez? Eta nolabait, esan genezake, lur planetan edo bizitza beha daula, hoxe, geruza oso finetan geruza hortan, ez? Lurren
geruza hortan, eta itxason, baina lurren geruza hortan edo daula eta ba ezakit, osea, nahi fascinante egin zait, bai nolabait lurrekin eguzkikin lortzen duen lotura hoi edo, eta lurre da, ba ezakit, bueno, hoxe, bai, nahi gehien bat ikusten, nolabait egiten den lotura hoi, bai. Lurra zaindu behar eta bai ala bai, ez? Dudia, Bai. Bere zaintza eskatzen du, bere ura, bere argia, bere airea, suposatzen den aireak ere edukiko duela zer elikatu lugari eta nola zaindu behar eta horreko behan lugu bat. Galdera sakona, oi. Nola zaindu behar den lurra. Bai. Zure ikuspuntu. Bai. Jo, nik uste lurre zaindu behar deula askotan, ez? Gaur egun da, nolabait, bi perspektiba nagusi edo. Alde batetik dago, lurre esplotatzen dugu, ez? Nolabait, natura edo dominau behar dugu, ez? Eta esplotatzen dugu zentzu guztietan, eta gure behar ditugune behar izanak, atatzen jo lurretik, eta ustia huiten dugu, ez? Esan dana beti ustia huiten dugu. Eta gau esako nuke, horren kontraposizione edo daula besteletako perspektiba askotan ekologista bat, dala, ez dugu ustia behar lurre, eta inbar duna da, nolait, babestu, ez? Eta babesteko zein bar dugu. Ba, nolait, hartu bar dugu lurrerrekiko distantzia, ez? Eta uzi bar dugu modu natural baten birsortu dadin lurro hoi, ekosistema hoi, eta ez dakiz zer. Eta nahi nintzait, baratzagintzak eta nekazaitzak eman dola hor, erdibideko perspektiba bat, ez? Zeinak esan don. Ezin dugu ez ustia lurre, baina ezin dugu ez da lurren gandik alden du, zatik gu lurrontan bizik, ez? Orduan, hauzie da, lur horrekin ze harreman sortzen dira lur, edo bizitzan gu bizitzan sare baten edo bizik, ez? Eta orduan, bestelako bizidunekin, nola harremantzen gara bestelako bizidun hoiekin. Eta orduan nola zaindu behar deun lurre, nahi duintzait, bestelako bizidun hoiekin saia behar deula sortzen, nolabait, ez dakit, errespetuzko dien harremanak, eta beti ongo da tensio bat, baina elkarren beharrak asetzen ditun, tensio hortan edo harremandu behar deula, ez? Eta inolaz ez dira kontrajarrik gure beharrak, eta bestelako bizidunen beharrak, ez? Sare baten gaude, elkarrei eskerre biziga, eta modu osasuntxu baten harremantzen elkarrekin, askoz lur, ekosistema, biosfera osasuntxugok edo zeuko ditu. Orduan, lurre zaindu, neuzez, ondo biziz. Baina, ondo biziz zer da, ez? Ondo biziz, zaindu behar da egin dauku edo lurre. Ni gauza bat aipatu nahiko nuke, hitz bat gustatzen zait asko bagatzaren ingurua, eta da egin azea egitea. Zer da azea egitea, zergatik azitik azea ere aldaketa pila bat egongoa, zer landatuko duzu, nola zaindu behar den, nola ureztatu behar den, zenbateko. Bai, nik esan, baratzagintzak eta dauketen gauza politiketako bat da, ez? Gaur egun orokorren gizarten, oso lanbide espezializatuk edo dauzkegu, ez? Eta orduan iten ditugu oso gauza konkretu. Eta baratzagintzak eta antzeko zenbait lanbidek nola ematen dizuna edo da prozesu guztie ikusteko gaizeala, ez? Ere iten duzu azioi eta ikusten duzu azio hortatik nola atatzen den, lehenengo kimuen nola atatzen den, eta prozesu guztie, jaso harteko prozesu guztie edo ikusten duzu, ez? Eta hoi alde batetik aberatxgarria da. Eta gero ere ikena ze zaintza behar ditun landare bakoitzak ezak ezer, landare bakoitza behar ditu bere zaintzak, ez? Baina, ni saiatzen naizena da,
nini honik alik eta gutxina, bat hau, gutxina zaintzen edo landare horiek, ez? Nolabait, lurrekin, ez? Lehen esan duen bezala, harreman osasuntxu bat edo eraikitzen, eta modu hortan, nolabait, bai, lurre ez suntxitzen, eta orduan, ondorioz lurre gurekiko ez dependiente bilakatzen. Orduan nesaiatzen naiz, hazi erein, eta alik eta kaso gutxina egiten landare horri, normalen landare hori hobeto etortzen dalako, eta aldi beren netzako askoz lan gutxigo dalako. Orduan, hemen bizia, uste, leku privilegiatu baten baratzagintza iteko. Bai, eta gaina esan nuke ez daukula perspektiba, askotan esaten dela, Espainin edo ezakinun askoz baldintza daude nekazaritzei, ni hasi nintzen nekazaritza, izan zen, hemenduzko kriston baldintzak nekazaritza iteko, ena handi baten ure daukeulako, ez, eta urik gabe ez da bizitzaik, eta gaur egun geroz eta gehiago. Eta orduan, ure eta hori da, nire saiatzen naiz, ia inez ez botatzen urik eta zaintzare, alik eta gutxi nahiten, bai nire baratzen dau, belar txarra esaten zaion hori, atope, bai. Lapsus bat, jendeak jakindatzen zein pasada guai. Guain pasada, kasi dosa, ba? Lazido tasista, famosa. Bai, goian, la Gipuzkoane bai, igual. Bai. Mucho confianza. Nik eta bai egin ditut, joko txaba bezala, jendea pixka desberdintasun bat egaikitzeko bere mugu. Adibidez, menakago kipola bat, eta tomate bat bestean bagatzen eten. Prozesua berdina da, tomate batena, edo kipola batena. Nik esagun duke baiet. Zuk irakurtzen badezu askotan fitxak eta ezak ezer, landare bakoitzentzako etortzen die kriston esplikazioak eta ezak ezer. Nik esagun duke goizala, eina handi baten nekazaritza konvenzional edo industrial edo kimiko horren ondorio, ez aizkenen nekazaritza kimiko eta egiten dona da, lur guztia hiltzen do, lur hortan daun bizitza guztia hiltzen do, eta hor dungu, tipula esartzen dau lur hortan, baino lurroi hilda dau. Orduan horrez esan nahi do, tipula elikatzeko inberreko lan guztik gizakiok imarran dazkula. Osa, da, kondenea, un puta guzti pasaron daku, lanen, osa, kondenea. Bai, eta orduan, zuk, osa, lurre bizi balma duzu, lurre osasuntxu balma duzu, zu sartzen duzu tipula lurren, tipula txikikoa, sartzen duzu lurren, eta beak hartuko ditu behar ditun elikagaiek momentu bakoitzen, hor dauden bakterio, nematodo, ontxo, horko bizidun guzti horiekin, etengabe integrazio hortan edo daulako ez, eta etengabe komunikazio kanal bat dau behaien arten, eta etengabe komunikazio kanal hortan, elkar elikatzen nahi dez, esan dio, nik hau behar de guain, eta ematen dio ontxok, ematen dio, ezakize, ure behar dut, fosfora behar dut, ezakize mineral behar dut. Eta orduan, nik tomatea izan, kalabazina izan, tipula izan, berdintza izelan da, iken dutena da, justo landa behar duten lekun, belar pixkat kendu, gero, zulo txiki baten, landarea sartu alizateko, landarea sartu, eta landarea azten aidan prozesu hortan, ingurun dauzken belarrak eta mozten juten naiz. Ez dio ipurtik gatatzen. Mozten ditut, beti nolabait belarrak ez da ezaten tapau, aztean nahi deun landarea edo, landarek eguzkitik elikatzen dielako, landarek energien eguzkitik gatatzen. Orduan, beste belarra tapatzen badue, ezin du eguzki hartu. Orduan, beste belarra egoten di beti bajugo, eguzki egina nahi deun landarek edo hartu dezan, eta ez dugu nik landare guzti berdin tratatzen ditu, horregatik, uste lurro osasuntxo edo bari duzu, oso autonomok edo bilakatzen dira landare horiek, edo gurekiko ez dependientek mintzat,
eta asko lan gutxi goiten den ninonik modu hortan, lan produktu goxoko gatatzen dela baita esango nuke, osasuntxuko bai, nutriente gehiago dituenak, eta bai, orduan, bai, esango nuke dan antzeko. Eta etxekoago, bai. Baita. Ba, ni bai beti esan dut, hau da nola bait, hau bai da lurrontan, behasaingo tipula, bere hortan, materialki eta dan edo, honek jaso du, justo hemen dauden eguzki radiazio oiek, justo lurrontan dauden mineral, da oso bertakoa. Oso bertakoa, zu ekartzen baduzu, beren zain, naiz da ekologikoa izan, baina zu ekartzen baduzu, ximar guzti kanpotik, ekartzen baduzu, bai, ongarri ezberdinek kanpotik, azkenen, eina handi baten ongarri betatik aidalikatzen landare hori, ez eta, ez, hemen da, hemen, kilometro 0 eta metro 0 baita, bai, erabat hemengo gauzakin, errekurtsoekin ego delikautako landarea, bai. Zer izan zen goazi bazea landatu zenun lehenengo azia? Lehenengo azia, landa honuna, errefautxoa, rabanito, edo zain zaiona, bai, eta giesan etorri zaiten supergaizki, izan zen frakaso bat, bai, hasi nintzen irakurtzen, bai, nire motivazio nagusitako izan zen japones bat, Fukuoka, bere garaien 70. hamarkadan dola, oso famosoa izan nola daiteko 78ko maiatza, eta hor sortu zen mugimendu ezberdinekin eta lotuta, nola eta erreferentetako bat edo. Izan zen eta Japonin dagoete oitxura hundie errefautxok eta arbi mota ezberdinek eta holakok jateko da orduan nola zintzen beha irakurtzen. Zan ere inspirazio iturri nagusia, rabanitok errefautxok ere initxun, oso ezketorri ziren danak, eta gaina ondo torri zirenak ez zizkiten guztau. Orduan, pixkat, rakasa izan zen, zentzu guztizan. Azteko zubegondo, Bai. Zubegondo. Exito total. Bai. Eta gero ja tomatea, eta ja, hola, gustoko dituten gauza egina zinitzen. Ikusi dugu, bagatza, luga, nekazaditza, zure mundua dela guai, protagonista totala, baina zure zaletasunak edukiko dituzu egiten. Zer gustatzen zazu egitea? Bai, bale. Nik atxalde askotan dagoela, igual zaletasun xelebra da, baina militantzia edo deitzen zaio nahi gustatzen zaio, hor sortzen dien harremanak, proiektu kolektiboak, kristo ilusionagarrik iruditzen zaizkito olako gauzak, eta normal, atxaldetan olako gauzak inoi ditut. Udaletxean edo? Udaletxean baita banai, zinegotzi bezala. Nahi, eta bai, azken aldin gehien bat hortan esan. Hortan inbizizea, eta horrek ere, erakutsiko zizkizun balore batzuk, pertsonalki politikaren inguruan, zure kriterioak edukitzeko nola baitez? Bai, nik esan ezagit, igual politikan balore edo usteet behar dan ezaugarri garrantzitsunetako bat igual da, pazientzia. Pazientzia, kirrik gerrak alortzen dila. Ez daukagu, politika gabetza, ez da kanpokoak ere, nik adibide, oso pazientzia gutxi daka. Nik ez pentsatzen egotenik, Asegetzen da. Hola jartzen, hoi bale, melaxe pasatzen zai, nubeti ezatzen. Azuka kabe hartzen nahi, baina azuka pasatzen zai. Azuka naren esatzen zu, begira,
tontakeri bat izan da, ez du pena merezi. Bai, hoi gero esaten duzu, Hola. momentu honet zaizu tontak zaizu, momentu honetan munduko gauza garrantzitsu nazu zaizu. Bai, pazientzia. Bai, nik uste hoi dela, bai. Osa, eozin aldaketa ematea, kostatzen da, kriston pila. Eta aldaketa politikoa izatek, esan nahi du nolabait, jendeak konbentzitu behar dezula, modu kontziente, inkontzienteko baten, jendeak konbentzitu behar dezula, eta horrek, kriston denbora ematen du, eta gaina nolabait, kontrakorrienten edo, bai ez? Botere hegemonikoen kontra. Eta gero jendea pentsatzen du askota, legeak egiala, norbaitek olapolas buenas askatutako zerbait, baina lege bakar bat, legedia. Lege bakar bat, ateratzeko zelako eztabaidak egon dituzke barruan, ez? Bai, kristona. Eta gero nik hor esango nuke, dau legea atatzea, eta gero hor prozesu ez da bukatzen. Gero lege hoi egikaritu inbarrat, esango nuke askotan, guan igual saltza gehiota dana horrez, bai, kontu da dokumentu egin danen, da gero kontu hoi egikaritzeko, ja errekurtsok jarri bar dienen, baliabide guzti hori jarri bar dienen, eta hor goandik gehiago kostatzen dela. Bai. Baina musika ere gustatuko zaizu. Musika? Bai. Enaiz friki bat, Enaiz friki bat. Zentzutezu. Nik, dazket momentuk. Osa, enaiz musika mota baten fana edo zakizan. Da, segun zen bizitzako momentuetan haun edo, eta entzuten dezio zer. Atope, gero nazkatzen naiz, eta gero normalen beste zozeo pasatzen naiz. Bai, hoi izan hori da, dinamika, gutxi bera. Niko agazo badakar, eta gina izeni edo getatzea, baina ni pasan aiteke lasai asko 6 hilabete talde bateko diska berbera entzuten. Hoi arazoa, joa, niko inbidia hori jenen Bai. Niko desiatzen du, ez lortzen, bai, Ibera dutena hausinatu sakonki. Eta gaina, gehien zazpetzen, askotan entzutan mila duzentzen, esateko jarrikoek beste bat. Aldatzeko, baina azpetu ditzen, aldatzen bai. Joder. Ba, torbeiz eta asista. Bai, dato? Osa, bizitezu musika modu sakon baten. Aitope. Nik ez, horren modu sakonen ez. Orduan uste lehenago aburritzen nahi zela. Baina, bueno, guaitxo bertan egia esan nahu bizi hau da golaia intziartekin. Bai, erentzai brutala. Eta kontzertuk gondio bego. Unaizen kontzertutan, irabazten do kontzertutan pila bat kriston gertukoa bezala itxendo, eta guantxe bertan olaia intziartekin nago. Ola gizten engantzauta. Balega gaia, elkarrizketa izteko. Mundu nazi kutre eta eder. Oie bai. Mietatzen dakako. Kutre eta edo. Ibete esatzen mundu kutre edako batea izigara. Zukeke kezkak izango dituzu, baina nire ginean zaude ez dira kezka berdinak izango, baina 26 urtekin kezka asko ditugu ez. Zentzuk izan daitezuke loak entzen diguten memoriek. Ostia, potentea, joder. Nik esan gure adine badala, ez? Bai. Behiz erabakik hartu beharreko garai bat. Edo igual gazte bat zenen, gehiago ni behintzat lanakin eta horako kezkakin egon. Beti esatea, emerzatzen zeba, baina 26 ere. Bai.
Ba, ne ustez, ja, sartzen nolaiteko beste fase baten nun, ni behintzat, baina dan, bai, osea, nola, ja, irudikatzen heldu bazeanen, ez? Eta nolait ulertzen da, ja, nolaiteko bizitza estable bat, eraiki barren dago zula, ezaki zer, eta... Ikoi, pagagoa. Bai, hola. Eta hori loak kenduz, nire esan, azkenan horrekin lotuta, harremanak, bai, nolaiteko harreman, ezakit, konprometitu iraunkorrak, bueno, nola eraiki edo bai, baina alde bera segarri dienak eta, bueno, lako kezkakin uste naula, nun bizi behar deten, hainez lur bat lotzen, atope, eta esate, hainez lotzen asko, eta hau guai, baina bestalde batetik, bueno, lotura guzti azketen, ez, muga eta zea horiekin, eta, bueno, alde batetik muga baita batzutan kezka puntxu bat edo sortzen diatela, eta, bai, gehien bat esango harremanak, eta, bueno, askotan baita irudikatzea, ostia, nola, nik nahi oso distopiko, no? Nola izango die gure, sakarri daukat gure bizitzak, eta gizartea beha, asko aldatzen nahi dara, eta asko alda bardala, ez? Eta hoi, bai, nola izango die, ezakit, hemen di 40 urtea gauzak, ez? Lehen politika da egiten deula, hautizkundek ezakit, osea, irudikatzen, uste, zaila dela gaur egun etorkizun, eta horren baitan, proiektu personal, eta proiektu kolektibo estable batzuk edo eraikitza zaila dela, ez? Orduan, hortxe, bueno, tensio hortan etengabe. Nire gogoan eta gitaro xerongo zean, baina bete zaik. Zerre markau? Ni beldugan bete izero, kezukatutenako esateala gau egungo gazteak, mobilak, plataformok, bakatu, baina multzo hauetan gu ez gea esartzen, hogeita 6 urte ditugunak ez gea esartzen mundu honetan zergatuk. Gutxikia ginenez ez zen WhatsAppik, interneta ipurdia zuten ordenagailu batean, etxea iritsi eta telebista ikusten genuen, ez dakizu betizu gagaikoa izango zen. Betizu txartela. Kilomeko bazkide, betizu jara. Nik azkeneko urte, bai. Eta esan nahi dut, gure gagaia ez da uenko gagaia bezala, ez eta aldaketa txikia izan. Ez da gure generazioa, gure generazioa tamalez pasada. Niretzako, osea, uenenera WhatsAppa, mobila, telegrama, eta nun dago etxeko telefono fijoa, bizilagunai netezeniola, ze agaitzeleko bostetak tabladuan, bale, ados. Eta jazta, osea, nun dago. Oia pasau da, launen amakinitzen, zemuz, ez dakizer, bai, beste ritmo batzutan, ez? Nikoi gortatzen, faltzen pila bat. Ja, bai, a ber, oza, gaur egun superkomunikauta, ez? Baina aldi beren, horren ez dugu komunikatzea benetan zaie. Zaie dara da plana iteko baita, ez? Lehen deiten zen duen, ikatzen zinen, da jazta, komprometitu zinen. Plan horrekin, plan, hobea edo txarrago izan. Baina tenga, azkeneko momentu arte, haber ze plan aukera dauzketen, eta azkeneko momentun ze plan zeuko deten, eta bai, olako dinamikak. Eta hobek, anxietaten puntua. Dudik gabe. Aixike, gaztea gea, baina tamalen gure generazioa lehenokoa esan. Eta hau, helduen zaroa, zokatuk askotan esaten zute. Gaztea zera. Eta ni bai, otea nahi.
baina gazteagok ere badaure mundua eraldatu nahian, Bai, eta aztertzeko datoz, azke hori partekatu nahi du. Aizu, milioi esker momentua oparitzeagatik eta betazare saltzamen nire bikagainetzea ezaten usteagatik. Oida, eskerrik asko, nirea plazerra. Bai, Bai. Xabi, hablen guzua. Bai, etxea sartuko gara pizkana badu, baina lehen agurtuko ditugu gure ikusleak. Bai. Musuak. Eta agur! Ale, agur.